gu egiten dugu largo gor bat, kontaktatzen dugu talde guztiekin, eta kauntatoz datozenak. Eta eskertu egin behar da horre taldeari. Esteku, lelako lineako talde bakarra esan genuke, Movistar dela. Baina gaintzeko korret dira getxora nahi dutena etorri, eta hori anima behar da, eta nire partetik onenak amen daude. Egongo dire, hiero geta maik. Esan bere bai, ez dakitela zelan geldituko dan ametik aurrera ziklismoaren asuntua, uzi dabil egiten hor liga bat, edo ez dakite primera división, segunda división, ez dakit zelan lotuko garen, guok zelau divizioan, zelau taldekikin alingo dugun konta, baina aurrera eramango dugu hau lasterketa, oinarten izan dugu modun, getxoko udalaren laguntzagatik.